ospitalak guretzat, hemen bizia ematen diegu dauden ogibide guztiei. Hemen elkartzen gara artizauak eta jendeari erakusten diegu zer egiten dugu. Laurita eta Joseba gara, eta hirugarren batekide batekin nire aitarekin Muturbeltz elkartea osatzen dugu. Muturbeltz elkartea duela 4-5 urte sortu zen, gure ardi arrazaren inguruan, Karrantzako ardi muturbeltzaren inguruan lan egiteko eta galzorian dagoen egoeratik atera ahal izateko. Horretarako hainbat lan egiten ditugu, baina danak elkartearekin batera, Karrantzako Muturbeltz Abaskan egiten elkartea, baina hartzaileekin batera egiten dugu lan, 14 hartzaileekin batera, eta gutxi gora bera prozesu, helburu nagusiena badira galzoritik ateratzea ardia, artilearen erabilera berreskuratzea eta zera lehen gai horreri berriz ekonomia bat sortzea lehen gai horrekin. Artilearen prozesua oso simplea da, baina 4-5 pausu osatzen ditu. Lehenengo pausua ilea moztea izango litzateke, ardie ilea moztea, hori Karrantzan egiten dugu oraindik hartaz eta eskuz eta auzolanean. Gero hurrengo pausua bada artile hori aukeratzea, orain arte egiten ez den lan bat, baina artilearen erabilera berreskuratzeko beharrezkoa da edo ezinbestekoa da zera aukeraketa hori. Gero horren ostean garbitzera eramaten dugu, lehendabiziko urtean etxeko artilearekin hasi ginen eta orduan errekan egiten genuen, baina orain ja 14 hartzaile erosten diogu artilea eta orduan Frantziara garbitoki ekologiko batera eramaten dugu. Aurten 500 kilo, urren urtean ia 2 tonelada eraman ditzakegun. Eta gero garbitu eta gero, baia da prozesu industriala. Lehen da bizi kardatu, badela ile guzti horiek norabide berdinean jartzea. Gero egin daiteke hortik aurrera, egin daiteke edo bai fieltro edo bai artilea egin irun. Artilea iruten dugunean bakarri da tortsioa ematea artile horreri. Eta guk sortu ditugu bi bizi makina hori egin ahal izateko. Eta gero fieltro badaude 3-4-5 teknika, fieltro egiteko, fieltro humedo, fieltro punzon, fieltro batanau, baina guk fieltro humedo erabiltzen dugu gure txapelak sortzeko.